Zibersegurtasuneko kontzientziatzea ez da egun bakarreko kontua, egunero landu behar dugu. Ziberdelinkuentziak ez du bereizketarik egiten adinaren, eremu publikoaren edo pribatuaren edo sektoreen arabera. Horregatik, beharrezkoa da edozein mailatako arriskuak detektatzea eta ulertzea. Prebentzio neurri eraginkorrenak aplikatu ahal izateko. Ziberdelinkuentziari aurre egiteko modurik onena prebentzioa da. Horri buruz ez dago zalantzarik. Hau da, herritarrak ondo informatuta edukitzea, jardunbide egokiak ezagutu eta aplika ditzaten. Horretarako, ziberzaintzan etengabe lan egiten dugu erabilera publikoko materialak sortzen eta zabaltzen. Adibidez, ziberzaintzak Instagram eta TikTok sare sozialetan dituen kontuetan, hizkuntza errazean azaltzen diren praktika orokor eta oinarrizkoenen bilduma aurki daiteke. Pasaitzak nola indartu, softwarea nola mantendu, eguneratuta, faktore antzeko autentifikazioa nola aktibatu, zure identitate digitala nola monitorizatu eta gailu mugikorrak nola ziurtatu besteak beste. Horrez gain, agentziaren webgunean, zibersegurtasunari buruzko infografien gordailu bat aurki daiteke. Funtsezko gaiei buruzko informazio erabilgarria eta erraza biltzen dute. Online erosketen segurtasunari edo kredentzialen erabilera seguruari buruzkoa, baina baita firewallak eta segurtasun softwarea nola instalatu edo hodeiaren zerbitzuak modu seguruan nola erabili ere. Eta zer esan oraingoa bezalako aldi batean gaudena. Interneten bidezko erosketei eta ordainketei lotutako iruzurren hazkundearekin. Ezinbestekoa dugu adi egotea eskaintza onuragarriegien aurrean. Erosketa egitean garrantzitsua da autentikazio bikoitza duten ordainbide seguruak erabiltzea. SMS-a horietako bat izan daiteke. Eta inoiz ez ematea datu pertsonalak edo kredentzialak medio telematikoen bidez. Erosi ondoren, banku kontuko mugimenduak berrikustea gomendatzen da eta erne egotea paketeak entregatzea edo aduenetatik igarotzea erabiltzen diren mailing edo SMS-en aurrean. Datu pertsonalak edo banku datuak lapurtzeko aitzakia gisa. Hain zuzen ere, phishing eta smishing deiturikoak dira herritarrei edo enpresei egiten dieten iruzurrik ohikoenetako batzuk. Material horiek guztiak edonorentzat daude eskuragarri eta ziberzaintzaren webgunean kontsulta daiteke. Gogora ezazue zibersegurtasun.eus. Ziberdelinkuentziari aurre egiteko erronka gero eta handiagoa da. Testuinguru honetan, ziberzaintzak euskal gizarte osoaren erresilientziaren aldeko apustua egiten du eta horrela ezarri dugu gure euskal estrategian. Alde batetik, erakundeekin lankidetza edukiko dugu, hori da gure konpromisoa, eta bestetik, herritarrak kontzientziatuz. Horrekin guztiekin, Euskadiko segurtasun digitala bermatu nahi dugu. Horren barruan sartzen da, enpresak eta erakundeak babesteaz gain, familiak eta oro har herritarrak ahalduntzea, bizitza digitalean ohitura seguruagoak har ditzaten. Eta, zibersegurtasunaren nazioarteko egun honetan, ziberzaintzatik euskal gizarte osoa gonbidatzen dugu, gogo eta egitera prebentzio neurriak hartzearen eta eskura dauden baliabideak erabiltzearen garrantziaz, haien babesa indartzeko. Eta neurri horiek ezarrita ere, badakigu komeni dela gogorraraztea, inorez dagoela zibereraso bat jasatetik erabat salbu. Horregatik, zibereraso edo iruzur baten susmoa izanez gero, mesedez, ertzaintzara jo eta hori da gure gomendio nagusiena.